Beñatek musika gustoko duen bezala, beste langileek beraien afizioez hitz egin digute. Denok ditugu hobbiak edo gustuko jarduerak. MUko langile askok ere denbora librea beraien gustuko jardueretan pasatzen dute. Oñatiko fakultatean egiten dut lan, informazio sistemetan informatikari bezala, musika talde bat jotzen dut, Anger taldean, jasoten. MUko mekanika departamentuan egiten dut lan, motorsari hemen lan itxez gain, noizean behin zoz ediazten doalako baita, ez da. Ekainetik aurrera, kargu publiko bat eramaten dut, Eskolatzako udaletxean. Bertako alkate izan da. Ilustratzailean nintzen irakaslea izan baino lehen. Baina noiztik dituzte hobby hauek? Beti danik txikitatik ni beti egin ditut barrazkiak. Orain igual beste modu profesional batian edo egin ditut, baina beti danik egin dut. Enpresa ikasketak egin nituen nire nahi bat zen enpresa baten kudeaketa aurrera ematiaz. Naukena buruen zen, behar bada erakunde publiko baten kudeaketa aurrera emango. Txikitan nire guztienetena zen marrazki. Baina oso astiro marraztela. Hortaz, zeusar kontatzeko modu askarrago bat topatu guran edoran, liburuen munduekin sartu nintzen eta horra nintzen. Baina oso gazta zigitzen eta lagun arteko osat izen zen. Kuadriako lau junta ditzen eta azkenean musikakin inkitu dira batzuk zeukegun eta talde bat ingaben. Moindala ja 15 urte. Zer egiten dute inspiratu eta ideia berriak izateko? Normalean egiten dut Googleen sartu irudiei eman, eta hitz arraruak edo jarri idatzi, onduan illustration hitza jartzen dut, eta pasatzen ditut orduak eta orduak bestien irudiak edo hitz horrekin agertzen dien irudiak ikusten. Nire idazteko lekurik onena niretzako behintzat, da kostaletik hanbertu. Askotan ez da erraza izaten lana eta hobbia uztartzea. Ez dugu ordu asko sartzen horario laboralia, orduan gehixemak kontzertuak astebukaretan izaten die eta uztartzeko ez da asko egin. Igual asteburuak eta oporrak sakrifikatzen. Ze hemen eguneko martxan ezinezkoa da eserra itxia. Saiatzen az bisak bi lano, bi eginkizun honek separatzen, baina askotan ez da, agenda kontuagatik eta ardurak, erantzun pertsonagatik. Igual ez nituzke hobbiak lanbide bihurtuko inoiz. Hobbi bat eitzen duzu zuri asko gustatzen jatzulako, edo eroso sentitzen zarelako, edo askatasuna daukotzulako hori egiteko, eta ja daukotzunean bezero bat atzetik askatasun hori murrizten jatzu. Igual gero lanbide bihurtute grazia galtzen da, ez dakit. Afizio bat betik, azkenien laneko rutinatik deskonektateko labalixo da, orduan. Hobisa lanbide bihurtzia igual kontratu bezerti izan daike.